Kaixo kazetaguneko lagunak, gertatu zaizu inoiz irratian, denda batean edo telesail batean sekulako abestia entzutea eta zein den jakiteko intrigarekin geratzea? Niri une oro gertatzen zait. Hori ekiditeko gaur Shazam erabiliko dugu, gelditu oso erraza da eta. Musika ezagutzeko aplikazio bat da, zure inguruan soinua entzuten duena, arrasto digital akustiko bat sortzen duena eta bere datu base erraldoiarekin alderatzen duena. Zein abesti den nor kantatzen duen eta askoz gehiago esateko. Lehenengo aplikazioa deskargatu beharko duzu. Bilatu zure aplikazio dendan eta instalatu ondoren. Ziurtatu zure mikrofonora sartzeko beharrezko baimenak ematen dizkiozula. Funtzio nagusia errazena da. Ireki aplikazioa eta Shazamen botoi handia ikusiko duzu erdian. Identifikatu nahi duzun abesti bat entzuten duzunean ukitu eta besterik ez. Aplikazioa entzuten hasiko da eta segundu gutxi barru, bam! Hona hemen emaitza. Abestiaren izenburua, artista eta albuma. Behin emaitza lortuta, Shazamek aukera gehiago eskaintzen dizkigu. Adibidez, abesti osoa Apple Music edo Spotify plataformetan erreproduzitzeko aukera. Baita bideo musikala YouTubeen ikustekoa ere. Letra irakur dezakegu eta baita artistaren informazioa ikusi ere. Baina Shazamek bitrik imailu ditu maukapean. Lehenengoa auto-Shazam da. Shazam botoia sakatuta mantentzen baduzu, edo doikuntzetan aktibatzen baduzu aplikazioak musika etengabe entzuten eta identifikatzen jarraituko du. Baita beste aplikazio batzuetara aldatzen bazara ere. Telebista ikusten ari zarenerako edo musika asko jartzen duten leku batean zaudenerako oso aproposa da. Bigarren funtzioa, bereziki erabilgarria Androiden, pop-up Shazam da. Zure telefonoaren barruan, adibidez TikTok edo YouTubeko bideoetan musika identifikatzeko aukera ematen dizu ikono flotatzaile txiki batekin. Nora doa aurkitu duzun musika guztia? Zoaz, liburutegira edo nire Shazam fitxara. Hemen aurkituko duzu, identifikatu dituzun abesti guztien zerrenda. Berrikusi egin ditzakezu, berriro erreproduzitu eta Spotify edo Apple Musicen erreprodukzio zerrenda bat sortu ere. Eta hau da dena, orain badakizu nola erabili Shazam kantu on bat ez galtzeko. Bideoa gustatu bazaizu, emaiozu gustoko dut eta harpidetu zaitez gure kanalera tutoretza gehiagotarako. Hurrengora arte!